Zeine polita playa, eh? Ondartza. Baina barruan egoteko eskampuan, gu bezala. Egas, beti lanian. Habera, nahi dire, bine eska. Hau egera bineo, hau egin segura eskia bine dira, ondartzan. Gaitza, txaldion? Gaitza, txaldion, bai. Zeko ondartzen egin binitakoak, ez da? Bai, bueno. Eta pixka da? Bai. Baze, ondo, gustora? Gustora, gustora. Horrein gustora, gogein brisa honekin nahi ze pixka, eh? Freskura honekin ja beste gauza. Gustora hartzen da, bai. Horren ja uneko historia ina ja. Bai. Baina etxera. Bai, bai, laizter. Laizter. Ba, ez tozu prisa erikin eta dire pixar bat irabazinei baldin baduzu, eh? Hemen txena honi. Bos gaien lehiaketa. Pipa. Bai, alo bai. Bale, bai. Bai? Bai. Zuetako norbait edo bilok edo... Bilok, bilok, baina bai. Bordo, zu ardo honen behintza. Venga, bordo, bos baiet. Oso ondo. Mikro eta jiko gara. Izenak? Miriam. Miriam eta? Itziar. Itziar, nuko zate? Bila honakoa eta Betelu. Betelu, Naparra? Hombre, Betelu. Kasta, ba, gaur erakutsi, bale? Ba, guzti, bos ditotan galderak. Zorte hon. Hasiko gara, denbora. Ingelesezko zein hitz erabiltzen da kostu baxuko konpainiei deitzeko? Low cost. Low cost, bai? Denbora! Mori bilamonan, betelun? Low cost? No da, low cost? Bai. Ba, bai, zuzte, no zo, ondo, hogei euro! Ondo! Ondo, txaloto! Txaloto! jaketa hor zaudete, ba, pixka da anima, hau! Neskatza guapa hauek eta! Yes! Hola, hogei euro! Venga! Eta, zazpi segundu besterik ez. Horrela, bost minuto. Bale? Bea. Denbora. Zeizendu itxasua eta ozeanua aztertzen dituen zientziak. Zeizendu itxasua eta ozeanua aztertzen dituen zientziak. Hau ez da ez zaila, eh? Ozeanua eta ozeanua eta... Hale, badakizue itxasua eta ozeanua itxasua aztertzen dituen zientzia. Bino, korrika, korrika, buitxu. Buitxu, ba? Aztertzen dituen zientziak. Yes. Ozeanoa eta itxasua, ez? Kaixo, barkatu. Batutan. Itxasua eta ozeanoa aztertzen dituen zientzia badak izatean? Ozeanografia. Ozeanografia, ez? Bai. Itxasua eta ozeanoa... Habera, bitxatu. Venga, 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 venga! Bixi! Ozeanografia. Denbora! Jarri betxe! Berari errandiot, errandiot. Batzutan, galderan, dago ez erantzuna, baina bai pistaren bat. Ja. Esan dizut, itxasua eta ozeano... Bai, pentsatu ez, baina bazpare. Bueno, ozeanografia, bai, oso ondo, zuzen, oso ondo, bertze bai euro. Jaka, berrogei. Bueno, eta? Jaia, minutu bat. Berrogei eta emeritzi segundo, vale? Bueno, berrogei euro. Bueno. Minutu bat, ja, ez da baizki, jarritu behar dio. Denbora. Zertan dira ezagunak Carlos Urriz Zafón eta Eduardo Mendoza? Idazlea. Seguro? Bai? Bai? Denbora! Carlos Urriz Zafón idazlea? Bai. Bota beragin dago liburu ben bat? Carlos Urriz Zafón, la sombra del viento, eh? Adibidez. Ba, bai, idazlea, bia! Oso ondo, bia! Oso ondo, berte bai euro! Tak! Bueno, ongi ezta? Bai, bai. La sombra del viento, bai, oso liburu politia. Bai. Eta no, izan duela... El juego del ángel. Hoi da, bide iru eta irakurri ditut eta oso libro politiak. Bea katalana da eta... Eta bai oso ondo. Eta gero bestia, Eduardo Mendoza, ez dut irakurri. Venga, minuto bat eta 6 segundo, 60 euro patrikan eta gauzak ondo dihuaz momentuz. Denbora, ze herrialdetan dago garez? Ze herrialdetan dago garez? Naparra edo Puente la Reina? Garez, ze herrialdetan dago? Puente la Reina? Garez. Ni idea. Miriam! Miriam! Beño, Naparra! A ver... Naparroan. Naparroan! Denbora! Bat eta baita zazpi. Ez dut zeko lehen zuen garez. Dore, jaku bidean nintik pasatzen da ba. Garez, oso ezaguna da. Perdón, perdón, mendatea, orgoian badolako eskultura bat, eta lako... Ez? Eta jendia garatzen da bertan, garezen. Lort do bertan egin, eta ero... Jarretitu bidea? Ba, garez da Puente la Reina euskeraz. Eta garez dago, Nafarroa, no zoto! Bertze bai euro! Bueno, bueno, jaka. Bertze bai euro. Venga, denbora. Zer dira Rigoletto eta Sevillako bizargina? Zer dira? Zer dira Rigoletto eta Sevillako bizargina? Sevillako bizargina. Rigoletto... Eta Sevillako bizargina. Rigoletto zer da? Zer da? Sevillako bizarriña zer da? Pentsau, zer da? Erantzu, oza, itzuli. Sevillako... Kaixo, barkatu. Sevillako bizarriña... Rigoletto, zer dan? Barkoa,
personaje de una ópera. Ópera, vale. Bizarguina zer da. Bizarra zer da. Barba. Bizarguina. Barbudo. Barbero, barbero. Ta, Sevilla. Operako pertsonaia. Operak. Bai. Operak. Opera. Denbora. Ahí nintzen hemen egin itzulpen lan bat egiten. Zer da Sevillako bizargaina? El barbero, barbero, el barbero de Sevilla. Eta zer da barbero de Sevilla, eta Rigoletto. Opera. Ba, operak, oso ondo, oso ondo. Ikusten duzuen ez da, ez da entzailak. Taka, bertze bai euro. Ba, akit ez dela gauza bera, etxetik lehiatzea, ala hemen. Bueno, yeah. Hemen beti urduri dago, eta zaki zer. Baina, pentsatu pixka bat. Vale, vale. Eta, eta lasaitu. Gien bat, lasai bitu. Lasa, ber, lasaitu pixka bat, lasaitu. Arras hartu, bota, arras hartu, bota, venga, hartu, beka, beka, bixi. Hola, eta venga, denbora, zer herrialdetan jaio zen Jone Somarriba txirrindularia? Zer, herrialdetan jaio zen Joane Somarriba txirrindularia. Herrialdia, provintzia, bai? Bizkaia. Bai? Denbora. Bere aizpak gurekin parte hartu zuen konkista horrian. Abai. Ainoak. Kaixo, Ainoa. Ba, Joane ere izauzen dut, kaixo, Joane. Ba, Joane Somarriba, bizkaitara izango alda? Ba, bai, oso ondo, bai, berte, bai, euro, oso ondo. Txirrindalari oso ondo izan dako gainea. Venga. Zenba denbora guaz? Asando, asando. Gustatu zaitu hori galdezia, bai. Bi, a ber, borka, bi togeita sei. Ordon, jaitxun, jaitxun denbora erdia gortuta. Bueno, ba, denbora, norkin zuen ezagun ondorego saldia. Txomin, sartu! Norkin zuen ezagun, saldi hori. Txomin, sartu! Aurkezle bada. Gaur egun ETB-en programa duna. Betelu, ez dakit bada junden, ikusi horre, pixatun dartza. Zerak eta mentxe gauden. Betxo barkatu. Ondo, eh? Txomin sartu esaldia zen ekintzun ezaguna. Ura, ura nola dago, otza dago? Ona, ona. Ona dago, bai, epel, epel. Eskerrik asko. Ondo! Lanpetuta, eh? Ikusten da, ikusten da. Bandera orilla. Barkatu, txomin sartu esaldia ezaguna. Ah, berdea? Ah, betxo bato. Venga, venga, venga. Hau ez dakik kirola dira, da? Baina ari da gaur bentsa kirola dira. Paso, ez dakit. Paso, paso. Denbora. Iru eta oita mesortzi. Entzun diazu, aurkezle badela. Bai, gaur egun ete ben programa duna. Txomin, sartu! Zuk ez zenun ikusten zorriñe beratza? Kala, zu zen bat urte dituzu? Oita lau. Jogurina, jogurina, Xabier Euskiz ez hartzen zuzta. Eta bere ondoan ibin izten Claudio Landa. Ere bai, ba, Claudio Landa, gizatzen zuen hori. Txomin, sartu bizua. Bai, gakarri bai euro. Jak. Bueno, Claudio. Besarka hondi bat. Bueno, zuez ermo, musika eta domina zen aldu zuen. Bueno, segun ze tokat. Ze, euskal musika bakarrik entzuten duzu edo? Ez, denetik baino. Denetik bai. Bueno, ba, ikusi behar du hori. Demora, ze italiarrek abesten zuen Marco se ha marchado para no volver. Marco se ha marchado para no volver. Ze italiarrek abesten zuen Marco se ha marchado para no volver. Marco se ha marchado para no volver, zeinek kantatu zuen? Marco se ha marchado para no volver, zeinek kantatu zuen? Bidea. Kaixo barkatu, Marco se ha marchado para no volver, zeinek kantatu zuen? Italiarra. A ver, zen miret? Paso, ez dakit. Ez dakit, paso, eta bai euro galdu? Bai. Bueno, bota izen italiar bat, hola, ezagun, kantari ezagun bat italiarra, venga. Bota bat. Ez dakit. Rafaela Carrà. Rafaela Carrà, bai? Bai. Denbora. Emakumea da, ba. Italiarra, emakumea, abeslari ospetsua, guapa. Baina ez da Rafaela Carrà, baizik eta Laura Pausini! Eta kanta, baizu nola den kanta? Marco se ha marchado para no volver. Bueno, va, Laura Pausini. Venga, cargo el euro, yaca. Bueno, Lauta Berroita, bien, segundo. Ordón. Esta de Moras con Eratzen. Usted ya tiene 2 minutos, ¿vale? Pero bueno, bate do bítico. Azcar, azcar, rodilla, vincha, te matiendo, ¿vale? Demora. Francia con este monumento, ditu mila serión, te iruroita. Vos, escalera, malla. Keldorrea. ¿Vai? Demora. Bate da Berroita Mar. Oye, bat, Lauta Berroita Mar. 10 segundo falta. Mila, sereunta, iruta, noveita, bos, eskaldera, Eiffel dorreak ditu? Bai. Bai? Eskaldera, asko dia? Bai.
Baba, es un cero. Osondo, último y uno. Venga, Osondo. Claro, hay un vertescalio de aquí. Paquete. París en Edo. No estoy que está bonito. Todo usted. Bueno, va a más segundo vestéricas. Zazten bat diru, zeia galdu dut kontua, egun bat edo lagu zuzerrez, egun euro. Bueno, ba, neustot, bestal galdera bat izateko aukera badago, la, ordon, edo unta hogei, edo bertzera laro gehi, geratuko zea momentuz. Bale? Prez gaude? Bai, bai. Aizak, leiten gaur, eh? Bai. Ezak ez kirolaria zaren, ala, eh? Ez, gutxi, gutxi. Gutxi zen duzu? Ba, bueno, bihar horren esango dituzu agujetak edo. Demora, zerritan dago, aita santuaren udako egoitza. Venga, bo segundo. Herritan, edo herrian. Ay, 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 miren, miren ya. Ya. Demora hortuta ya. Taka ya, mira, vos eta vos. Udako egoitza, papa arena, aita santu arena. Zene egiten? Bueno, hau, askotan entzuten da, baina, bueno. Castel Gandolfo. Ves? Buah, oker, Castel Gandolfo. Bueno, hoi euro. Bueno, Castel Gandolfo dolako ziozu, erre. Bueno, barira, zema diru? Laro gehi euro. Laro gehi euro, ondo. Baina, egun eta erorogei, izaten aldean, nahi izan ezkero. Baina, noski, horretareko probat egin dituen behar. Bikoitza, ala ez zerrez. Ba, arraxa, zailak ez di izaten. Baina, mundu guztik ez du gainditzen, hori izango izu. Enoko, irurogei, tamagoztak edo gaindituko du. Ezberga bat erregasik eben. Bai, eta gordun bai, bai, ez lehatu eta gitu. Bai. Oso ondo, baina, presta proba. Bikote, egun eta irurogei euro jokuan. Eta, erronka bat diu. Zerronka mota? A ber. Politia. Ez da zaila. Baina ibili beharko duzue oso bixi. Ba, ondartzatik eta mendikan deituta, ezin duzu ondartzara jaitsi, izan beharko duen mendikan, eh? Ondartzatik zazpi baloi bota behar dizkizute. Dizkizuete biluei. Eh? Ordon, zuak mendikan, mengoitik, mendikan. Vale. Eskatu, baloia! Beitik, botako dituzte baloiak, eta zazpi baloi horiek onatekarri. Vale. Ados, txoin. Guztia... Zuma demora? Oain izan ditut. Guztia hori txeko, laro gita mar segundo, ja! Venga, zazpi baloi. Ei, baloia, baloia, baloia! Venga, va. Baloia, mesedez, mesedez, baloia. Epa, erori gabe, erori gabe. Baloia! Zazpi baloi, mesedez, zierra! Ei, mesedez, baloia, guzti, mesedez! Iru. Baloiak, baloiak! Iru eta guztira dia zazpi. Mesedez, uste baloia! Ei, uste uste baloia, mesedez! Bera, ja, lau. Baloia! Zenbat baloia, jepa! Mesedez! Ez que moitzen dia. Ziar! Lau, lau, venga, venga, azkar, azkar! Harina da. Ei, baloia, mesedez, uste baloia! Bolei bolean jogatzeko. Eta hauek, hauek, iru fungo eta hauek, bueno. Ei, baloi bat, usten baloia, mesedez! Eskerrik asko! Usten baloia! Bai, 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 bai! Horren bat falta, ez? Eskerrik asko! Bat, venga, azkar, azkar, bat eta mabost. Venga, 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 venga! Venga, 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 más segundo. Venga, Azkar, Azkar, Azkar. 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 ¡Démosla! Harta rosa, harta rosa. Torri, urbildo nat. Urbildo nat. Bueno, ven. Joder. ¿Se mate carri justo, eh? Bueno, Harry Mitchell, ¿no era 100? Bueno, eso te haré chulcheco para que usted no la... Bueno, va, ah, bueno, Garbido, mira. Mira, este más gente de bueno, no hecho y ten. ¡Yey! ¡Sei, sei, uretara! ¡Sei, uretara! ¡Sei, uretara! Bueno, el que arriba se dice este, ¿sabes? Baloi, bi, lau, sei, zortzi, amar, o sea, bi, soberan, o sea, bi, propina, os hondo. Eta dena, la heroita, amar, segundo, también no toma térdico tarde, la zenuten. Segundo, va, tenga, tío, picote. Segundo batengatik. Joder. Segundo batengatik, proba gaindituta! Bat eta bita bera, zi! Osta, osta, osta! Lortu ze, lortu! Mila esker, mila esker! Bertze, hogei, tori? Hogei, berrogei, irurogei, eta hogei, larogei, gehi larogei,
Eunta iruro behi, ez, bigote, benetan, zorionak, ez, zorionak, txalotu, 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 bi muso, venga, bi muso. Eta, bueno, joan barra ya, baloiak itzultzea, bale? Venga, a ver, basen. A ver, no he nadau. Au.